Ausarcia karzen baititu, eginez geroz bitrago. Ezkontzak auzo batzutan izan dira lehenago. Ni frantxuaz eta janez orai jarriturik nago. Nolaz dauden batxo mutxurdin eta berze jaton nago. Zietan bihotzik badu parte harbeza propximoaren penetan nik ere batxo izanki eta goi beldua dut berbetan zertaz den gauza esplikatuko da zu hauetan. Azaroaren ogoita bila ilunduta bere alan. Mundu guziak entzun izan du iurzuri bat bezala. Satanen errazko lana ezin ditaike berzela. Horaien goitik ezin ditaike egina dena barrea. Satanek bere lan higuina du berzealdi bat betea. Zentaren itzaire dena da zinez doa kabea. Beretzat ez du deusanik eta baimer zentzat kaltea. Bizia bizi izanik ere handi edo erromesa. Residentkoa hortain ditaike, zonbat ere bariosa. Ezin ordainduz gelditzen dira, barraita eta esposa. Gat baina behar dela ikusiri Jean Monron zena aipatzen noa behiak erdi bustiri etzin uen zukoraino behar horrela galdu iziri. Zendako joan zauzkigu bada, gu hemen ola utziri. Zurekin nintzan denboretan ni, zorion zuninda gola. Amat laguntza egin dautazu, ta eman amat eskola. Orai bakarrik ikustean ni pena jartzen duzu jola. Iduri baituta ize gaiztoa abarga betu arbola.
beti ontsa izan beharren, oroitzirea dazte denboran pasatu egun eterren. Oraino ere ikusten zaitut maitasunaren indarren. Zu irriz ari zitzaizkit eta mizarrin uzu migarren. Berze asmurik zuen ordea, gure guzien arzaina. Bere sabairak biltzeko gaitu mundu honetan eraina. Bermagitela zure laguna, ipiliz gure mingainak, zu bezala semaita ditzagu gure herriko dohaina. Ez dura juntan eskinitaizke, hainitz luzeago ego. Itzea baino tristeagorik, bizientzat ez da neo. Hemen nola zen batakit eta orai batakit nundago. Zeruan zaude batakit eta ikusi arte joan molo. Estaki bi bat uste inuen, aurkituko zela. Zera duen eskuara ona, goraki atxik dezago. Lau bersulari ari zangira, arratsaldean elgarrekin. Ian zuegutaz konten zidezten, hori nahi ginuke jakin. Gaur ronbore honian, haitu gira lanian, hemen denak elgarrekin. Eta behar zen balin bazaizte, berritze ginen da.